Olatz Mitxelenak irabazi du aurtengo berriaren bidaia eta mendi kroniken lehiaketa. Greziara eginiko bidaian bizitakoak jaso ditu Mitxelenak Grezia memoriaren postala kronikan. Mendia eta herriak gidari elkarteak Alpetan goi mendiko zeharkaldi bat egiteko aukera eskainiko dio Mitxelenari. Zarian berriaren andoaingo egoitzan jaso du. Felipe Uriarte Mendia eta Herriak elkarteko kidearen eta Martxelo Otamendi Berriako zuzendariaren eskutik. Atenasen ingenun denboraldi bat eta gero kotxi hartuta ingenun, Grezia pixkat iparralde, mendebalde eta Peloponesoko penintxula eta gehortikan Atenastikan, abioia hartuta ja Irlan zona ingenun eta hoxe Santorini, Folegandros, ordena ez da hola, baina irla batzuk. Hor. Testuan aipatzen den bezala, irudi bat azkenian, lehenengo impresioa edo etortzen dena, eta geho, edo zein herri alde izan tare, egitan dena, alde handia oten da, eta bai, batez ere gehien harritu gintxuna izan zen igual, barne aldeko edo iparralde Peloponeso penintxula hortako inguru horiek. Bai, irlak edo ondartzan irudilata genulako gehiago eta mendialdeko herritxo eta zona horiek harritu gintuzten egia esan. Ikusi genunean lehiaketa hau zeola eta sari honekin, esan, animatuko naz eta idatziko eta orduan saria beha jasotzia eharra eta gogoz mendi buelta iteko. Eldurre berrespeto pixka batekin, baina oso animatuta. Hai, hai.